gaurkoan txalakari? Bueno, baitzia ditu nionaz, basaurikoa, aktoreanaz, segei hau kontau, ez dakite 40 urte bete doda zaurten, oso pozik, oso pozik. Egia esan oso urte ona izaten nahi da, bai lanean eta bizitzan, orokorrean be bai. Eta ez da gese gehiago esan, Basauriko antzerki eskolan ikasitakoa naiz, eta hoxe, euskera 21 urte hasi nintzen ikasten, beraz, euskaldun berrien ez, bueno, ez horren berria, ja, dukio eta sarraua. Eta hoxe, bizkaiera ba kalean eta lagunek hasi dut. Lehenengo urratsak, ba bueno, kontokotzut. Ikusi nuen kartel bat institutoan, eta ipente zuen, antzerki kursu hasiko da, Basauriko antzerki eskolan, eta ni oso lotxatia nintzen, bueno, eta banaz, apur bat, eta, baina, karo, ameslaria be bai, eta zinezale amorratua, eta zanen, bueno, ba, proba ingo dut, aber, horren gatza ez da izango. Eta joan nintzen, da, bueno, sufritzen. Hartzen nuen motxila, egunero, etxetik, eta batzutan buelta eta guzti ematen nuen, nervioso jartzen nintzelako, beldurran beldurrez. Eta izan zen, apurtxu bet, txoketerapia bat, niretzako. Gero bizitzan elkarrizketetan parte hartzea, antzerkiaren ostean, ba, erreza egiteinatan. Eta zen, da, bueno, ez da, txartu hau, sufritzen dut hemen, baina bizitzan gero eta hobeto. Eta apurtxua eta hasi nintzen nolan, baina pentsatu barik nik aktorea izango dut eta aktorea izango naz, eta ez. Eta esaten, bueno, komeni jata, hone iten dozte, eta gero ba espada, ba soziologia ikasi nuen. Plan B. Bai, eta bitxu niretzako ba, batzutan komplikatua hua dela, euskaldun berria izan da, pues, batzutan, ez dakizu, ondo behar dan lekuan ipini dut, edo berba hau, edo doinua, baina ibilinaz euskeraz erderaz baino gehiagotan. Eta orduan, ja, nire parte bat da, ja, bizitzan partea, eta kuriosua da, batzutan, erderazko berzinuetan egiterakoan, antzerkian, ba, tekiero bat esatea du. Eta maite zaitut, horren politxa danez. Ba, ez dakit gustora, oh? Egia. Ba, egia esan panorama dagoen moduan, paper bat eskintzen dut zuenean, egia esan, ezin da zertzik esan gaur egun. Olako pelikula baten, ba, gauza asko egite dituzu, ba, bueno, ba, lan egiteatik, esan gura dut, aukeratzeko moduan igual ez gauz Euskal Herrian, gauza gitxi egiten dalako. Baina, Lasa eta Zabalan kasuan oso gustora egin eguen papera da, oso gustora. Eta behitxu, berez Amaia, paper hori, abokatua, errealitatean ez da existitzen. Osea, sortu egin zuten, emakumearen presentzia ba, nabarmenagoa izateko, baina oso gustora pelikula hortan horren parte izateagatik. Uste dut olako pelikulak egin behar direla. Eta gero eta gehiago, gainera. Dakagune panorama ikusita, pues, gero eta gehiago eta ikuspuntu guztietatik. Ona da, guretzako euskaldu moduen. Ba, nik uste baietz, bitxu, sekulako posartu gendun, gaina pentsata, Japonen, eta emondozko esaria Japonen. Eta ulertu deure, eta euskeraz ikusi deure, eta historia ulertu. Eta egia da, jo, aurreritzi asko dausela, euskararen konture. Zinean eta arlo gehienetan, baina zinean, batez be, euskeraz egindako pelikula bat aukeratzea, joatea, zinera, ikustera, bos, jende batzuri asko kostetan jako, eta ia, baia honegaz, bultzada emoten dutzegun horreri. Ezta, ze hemen dekogu historio zoragarriak kontetako, eta baliabideak, eta asko dakien jendea. Loreaken kasua, ba, holan izan da, nik uste dut kalidade haundiko pelikula dela, bai teknikoki, bai kontatzen dana, historioa bera unkigarria, eta hor dau, eta momentu batez sabiz ikusten eta astu egiten jatzu. Euskeraz den, ingelesez da, mezue da importantena, kontatan dan historioa. Eta, bueno, pues hoxe ia lortzen dugun. Euskeraz gero eta gauza gehiago itia. Balago Silvio Rodríguez enkanta bat esaten duena
zerbait ari zaigu gertatzen, jendea, elkar maitatzen, eta hala ere, bizitzen segit nahi duenez geroztik. Berriz esango bat, eh? Zerbait ari zaigu gertatzen, jendea, elkarri maitatu eta hala ere, bizitzen segi nahi duenez geroztik. Zer iruditzen zen esaldi hori? Ba, iruditzen jata horrela gauzak aldatzeko momentua ailega daitekela. Ez dakit eta beste gizarte mota bat sortu aldala hortik hori pentsetan dut esan gura duela esaldi horrek. Ba, alkar maitatuz, ba, gauzak aldatzeko kapazitatea dako gula. Onerako. Ze bizi dugun garaia eta gizakia, ba, ez da oso, bueno, ez da arro egoteko modukoa, precisamente. Eta igual, bide hortatik, maitatzen eta kariño handiz, ba, aldatuko dira la gauzak. Bueno, Joseba Sarriona Indiak badeko esaldi bat, niri grazia egiten doztena, eta ia zeiruitzen jatzun. Arteak ez du bizitzeko emoten. Arteak eskurrak emate ditu. Zeiruitzen.